Sentsazioa izan da, nik abesbatza ondo ikusi eta oraingo honetan ez da erraza besteak akapelan esaten den bezala, ez da erraza eta gustatu zen. Muy bien, mucho mejor. Bai, seguro nago Ibai ez dala konformatuko, a ber. Bueno, Torbe, egi esateko nik hobeto entzun zaituztet, kasu honetan. Oreka puntuat falta zaio koruari. Kontu handia sarreretan, mesedez. Belarriak adi afinatzeko. Eta kontuz ahotsekin, ez zabaldu larregi. Koruaren barruan egon behar zarete, momentu oro. Galako kanta dator, eta galarako benetan, jarraitu akapela besten, oso oso ondo egiten duzute. Afinazio aldetik, bikain egon zarete. Azken aukera da galakoa, erabaki horra. Beraz, daukazuten obren aman. Animo, aurrera. Ibaik animatu gaitu. Hobekuntza ere nabaria dela esan du, lana beti izango da aurretik eta lana dagoela esan digu. Baina animatu bere moduan, bere jarreran. Con el libertango ha sido más duro. Aquí estaba mucho más blandito para mí. En la gala lo vamos a petar. A la gala, con muchas chichas, con ganas de sorprender. Para la gala voy a decir una frase en ruso. Мы будем работать и еще раз работать. Ea, ea, lortzen dugun, behintzat irribarre txiki bat, izonari ateatzea.